Bai? Hola. Ah, bai? Gustatzen? Yo soy pintora. Ah, sí? Me encanta lo que hay. Ah, sí? Colorido, ¿no? Hoy hace mucho, ya me he dado crema ya. Bai, eskarrik asko. Aio. Agur. Bueno, bani Aspi naiz, ilustratzailea, komikigilea eta muragilea naiz. Eta hemen txaiga Usurbilgo babarrunan rotondan muraltxoa hau biten. Bueno, ideia ezberdin desente eukin ditu nasieran, beti bezala ona, burua altzia bezala jartzen zait. Eta azkenean, ba, ez dakit, positibotasuna ere eman nahi nion gaiai eta sasi guztien gainetik ba, gustatzen zait lema hori eta pentsatu nun ba, izan zitekeela lemaren zati bat eta orduan inuna izan dut zen erratze erraldoi bada hau eta erratze erraldoi horren gainean ba, usurbildar batzuk irudikatu ditut. Bakoitza ba, zerbaitekin lotura duena. Ba, rotonda honetan tradizioz, ba, beti egon izan da murala eta fatxada berritu zanean, ba, erabak izan berriz ere beste mural bat jartzia, eta leheno bestela egongo litzake hau marroi ilun antxeko batez, eta hori dala eta hemen. Eta, bueno, ba, egia esan herriko sarreran doan rotonda bada, eta hemen nahi naizela ere jende asko pasatzea, asko kinitzeitet, eta hemen kontrolatzeko ez da tokitxarra. Hemen udara honetan denok dakigun bezala Euskal Herrin oso giro txarrain du, ez da bat euskitik izan du, baino ni mural honekin hasi nintzen egun horietan justo hasi zuen euskila jotzen, eta ikaragarrizko moreno hartu dut, moreno mural deitze gionik, egunero euskilak bete-betean joduta. Kuadrikulak egia esan ez daka joera hondilik botatzeko, bai bota nitu nolako azkenean 12 metro bider 1 metro terdi da, orduan ez da txikia, baino alturare ez du asko hartzen, orduan, bueno, bota nitu 3 terzioz edo bota nitu gutxi gora bera puntuak, erdiko puntua markatu nun, baino pixkat begiz, osea ez nintzen neurtzen da atxu. Ba, nekin zehola masa handi bat zala hau importantia zen etzako. Gero, erratzan marra horizontala izatia ere importantia zen. Eta inun pixka bat hori, puntu estrategikoak markatu eta gero ja horren gainean gutxi gora bera markatzen junez da, oza, berdin zaite erabat berdina ezpada ere, ba, dakit oso antzekoa geldituko zala. Eta adibidez azpiko landariak, ba, ez berrin oza, berrasmatu ditut, ez ditut berdin-berdinakin, ba, banekin sasi tankerako batzukin izango ziala eta orduan beste batzuk asmatu ditut. Goiko lainuekin berdin, osea, garrantzitsuena izan du da masa hau. Ez dakit, uste dut ere, inkonscientemente ez dakit askotan nola egiten deten ere, uste dut dala, hainbeste urtetan indeten zerbait dala, ba, nahiko modu naturalean ateatzen zaitela ia dimensioak kontrolatzea, ez? Hankasartzei eskerre, bai, noski? Batzutan pixkat kiskillosa naiz koloren asuntuakin da. Ez badit konbentzitzen, ba, ondo bukatu arte, ez gustoa gelditzen.
Eta guen dik, zalantza dakat horbeko arantzak beltzak edo urdinak ingo ditut. Uztetu urdinak izango dira. Eta diz, bukaira hauek ez badi ondo geditzen, baitzea gustatzen. Normalian marraztetenean ilustrazioak iteitutenean edo komiki bat edo ba, nire irudizko mundu hoi ni baino txikillagoa da. Ni naiz handia eta paperoi txikilla da eta kontrola oso nabarilla da. Baina muralgintzak daukana da, bueno, batetik kalian bertan sortzen dezula eta horrek ekartzen du, ba, museo batean bat zeunde bezala pasatzen dela jendia eta zuzenean harremanetan zaudela jendiakin, eta hori oso politia iruditzen zait. Eta gero bestalde ba zu ni personaje hau baino txikillagoa naiz, ez? Ni naiz muralan barrun da ona bezala eta dimensio hau beste batzu dira eta normalian eskuekin marrazten badet, ba hemen ematen du askotan besua asko luzatu behar dut, kasi gorputz guztiakin marraztuko banu bezala da eta marrazteko ere nikuzte teknika pixka aldatu egiten dala. Nere irudietako irudien ezaugarritako bat bada ba aniztasuna, koloria, alaitasuna, koloren bedez indarra ere gustatzen zait transmititzia eta ordun ba igual izan da pixka bat hori, jende aniztasuna eta bueno, ba azpin larrosa batzuk jarri ditut, ba arantzen gainetik eta lainoen azpitik herria egiten, ez? Pixka bat herria egitea zer den simbolizatu nahi izan dut. Eta bueno, ba, musika ere azaltzen da eta landareak, feminismoa, ba bueno, niretzako ardatz diren gai horiek, ez? Herrigintza egiteko orduan. Gero andamilua, pues, lenguan osteopatak esan zian, sumatze ziala hauek indartxugua dazkatela. Eta hoi, oso importantia da. Ze hoi, ustez, andamilu honetan indetela. Hemen, hilo eta jisten, ariketa asko egiten da gauza bada, eta hoi, kontentu no, ze ari nahi zartzen morenua, fuerte jartzen ari naiz, eta dana, andamilu honi esker. Hemen egin dugu, gitarra bat alda usokakoa. Oso ondo, ez daizki zei sartzen eta tipoteiza bakizu. Beak apostolu gehiago intzitu, nik soka gutxi jo.